ja denbora daramazu hemen Euskal Forging enpresan huelga edo greba batean sartuta, azaldi guzu zein izan dira arrazoiak greba honetara joateko? 2015-etik konbenio gabe, eta hasi hitzarmena negoziatzen. Urtarrilen zala uste, 2016-en, eta ez dugu ez darra lortu, eta azkenen onera aliatu geha, eta ez da gita. Eronik eta eginean, bastante pixkate kasi aliatu ginen zerbaitia, konkretatzea, baina ez genuen akorderik, eta behak seitzeue bere posturakin. Da posture da gu lane hastea, eta negoziatzen hastea. Da gu ez gade hortako. Gu gaude, akordo batea jatu eta lane hastea. Zea hoi dugu. Luzerako izango dela, espero duzue? Jode, ez dakit noiz arte izango dugu, baina espero nahi, ez dugu nahi mitzat luzea izatea, ez dakit. Beposak gure esku ez dago dena, ez dakit. Langile asko altzarete? Bai, hemen berrogeita gehiago. Logo pasak ofizinaketako jendea eta dago beste enpresa baten egongo aldiz bezala. Grupo Euskal Forginen sartuta. Eta gu geha Euskal Forgin irura, eta beste planta badago Sestaon. Euskal Forgin Sestao. Eta ez dakit, dene eta egun bat lau nola izango geha.